ez da danborrada bertan bera geratu den denaldia. Kardistaldiek, gerra zibilak, errepresio frankistak eta eguraldi txarrak 16 aldiz eragotzi dute gure festa. Pandemia garaiotan denok egin behar izan diegu uko ezinbestekoak ziruditen ospakizunei. Horregatik, komeni da hori denago ere gertatu deda gogoratzea. Oinazea eta ziurgabetasuna ez direla betiko, eta ekaitzaren ostean beti irtetzen deda eguzkia. Orain arduratsuak izateko garaia da, hau denak zaintzekoa, jada gurekin ez daudenak ohoratzekoa. Laster hasiko gera entseguak egiteko gelditzen, jantzia armairutik atera, kupedari hautsakendu eta berriz ere kadeak eta auzoak beteko ditugu. Mila esker zuen ulerpen eta laguntzagatik. Gora Donostia!